Aurreko etxeko Andreari begiratu diot, kristalak biltzen hasi da. Senarra hil zioten triplea talde paramilitarrekoek, 1980an, independentista zen. Bere alaba nire klasean zebilen. 10 urte baina ez genituen. Urasi izan zen lehen aldia gatazkaren gorditasunaz jabetu nintzena. Hiletetara polizia sekretuko kideak agertu ziren. Norbait konturatu zen eta jendeak aurre egin zien. Pistola bat lapurtu zioten polizietako bati. Ez zuten sekula pistola gura aurkitu. Bira egin du hegazkinak lehorrerantz. Ematen du itsasora eroriko garela. Renatak begiratu egin dit. Eskua nirearen gainean jarri du une batez. Gazteak etxera bueltan datoz parrandatik. Erdiaroko jantziak soinean. Jai eguna zen bezperan, herria sortu zeneko urte hurrena. Gaur hasi da udazkena. 38 urte beteko ditut udazken honetan. Bizitza osoa bizi izan naiz honekin. 36 urte gatazkatzu eta soilik 2 edo 3 baketsu, ze gutxi. Distance to destination 29 miles. Time to destination 0.09 hours. Local time 7:06 p.m. Ground speed 269 miles per hour. Altitude 5,422. Outside air temperature 42 degrees Fahrenheit.